Badira momentu batzuk bizitza errotik aldatzen dutenak. Norbaitek arnasa hartu eta benetan nor den esaten duen momentua. Eta bapatean dena aldatzen da. Askatasuna hasten da. Mikele Grande elkarrizketa. Sofa gorri honetan Euskal Herriko hainbat aurpegi ezagunek euren istorioa kontatuko digute. Nola bizi izan zuten armairutik ateratzea. Ligatu nintzen azkenengo neskan ondorioz, bai etorriz daiten nolabaiteko ansietate eraso bat bezala, osan ere buruari galdetzen nion baina zertan zabil. Uste, azkenian erabaki nula, pixkat nekau initzalako, esaten nun, bale, jazta. Nere orduko emazteari esan nion egun hartan edo gau hartan ez zegoen ezer planifikatuta. Nik askotan gaztelera esaten dut vomito bat izan zela. Baina ez eurek bakarrik, euren inguruko senide eta lagunek ere kontatuko digute nola bizi izan zuten egia entzutea. Momentuan egia esan, indignazio puntu batekin jaso nun, orain arte ez diazu esan hori, orain arte galdetu dizudan guztitan ere. Jode, kontatu ustenean aitortu behar dut. Esan eutzen, igual hau pentsamendu bat izango da, baina ez da benetan. Egon lasai, pasao egun batzuk, igual beste ideia bat dugozu eta esetz, aitor, esetz, berak oso argi uka. Saio honetan une unkigarriak biziko ditugu. Bere falta egunero, nabaritzen dut. Emakumea askea zen eta askatasuna maite zuen emakumea, eta emozionatzen naiz, bera gogoratzen dudan bakoitzean, bai. Zer norrez da emozionatzen, ama gogoratzean. Momentu tristeak eta gogorrak. Sentitzen nuen, mundu honetan ez neukala lekurik. Askotan irudikatu dut, nire buruaz beste egitea, bai. Une alaiak. Gogoratzen dut Bilbora etorri nintzanean lagun batek badulakera eru eustala, eta horra hasi nintzen sentitzen, ai ama, nire moduko asko daoz. Eta entzungo ditugun istorio guztietan, badago gauza bat amankomunean. Maitasuna. Benetako maitasuna. Sendatzen duena. Hori nire irakaslia gauza askotan, nire harriteko tokila, taparreroei, eta hori. Nik bai asko maite zaitut. Ongi etorri beldurretik askatasunera. Onarpenetik maitasunera. Hau da, armairutik plazara. Beñat elkarrizketa. Kaixo. Norden Beñat. Ez dakit oso galdera sakona irutzen zait. Mikele Grande da txikitatik pelikuletan eta serietan historiak kontatzeko ametsa daukan neska bat. Claudio Landa naiz, Amaguadaren semea, 7. semea, eta hori da importanteena. Ni June Fernandez naiz, kazetaria, aktivista feminista eta queerra, transmaribi boioa. Nire desira bisexuala da, baina egun nire bizimodua eta nire realitatea oso boieroa da. Azken aldin esango nuke, gehien zentratu naizela komiki lanetan, ilustrazioan, beratzen daiteke artista edo ilustratzailea, historio kontalaria izan daiteke. Kimetz da 24 urteko Zumaiar eta Izarna Zabaldar bat, aktoria, eta LGTBIQ+ pertsona bat. Iratxe da pertsona alai bat, txiki-txikitzatik izan oso alaiza, baina urtiak aurrera junala, beste emozio guztiak entzun eta atenditzen da beste pertsonia. Disfrutona, bizia ezin jabena erdizka bizi? Aketza, zerako galdera, Eta argi dagoen. Galdako Ostarra, Izaskun eta Isidroren semea, Ikerren anaia eta Maurizioren senarra, eta nire bi potxoloen Elurreta Odeiren aita. Pues José Antonio Niel Fala Ochoa es un chico de 77 años que ha recorrido mucho mundo, que ha vivido, yo creo que desde muy jovencito, mucho, que lo ha pasado muy bien y que lo ha pasado muy mal, pues como todas las facetas de gente que tiene tanta edad.
Nor da Aitzole? Aitzole da neska bat, beti eduki izan duena sentsazioa aldez aurretik jaio zena. Agian etzegokion mundu batean. Eta orain mundu hori, Aitzolek irudikatzen zuen munduaren antzekotasun gehiago dauka gaur egungo mundu horrek. Iñigo Iturrate, 72 urteko pertsona bada, 2 seme-alaba eta 2 biloba dituena, Guillermorekin eskondua dagoena, eta momentu honetan, ibilbide profesional luze baten ondoren, Euskalduna Jauregiko zuzendaria naizena. Saio honetan parte hartzea erabaki dut, batez ere nire realitatea, pertsona eta neska trans bat bezala beste pertsonak ikusi alizateko, entzun alizateko, geure kolektiboa azkenean gehiago bisibilizatzeko. Hemen gauz kalean gaude zergatik. Homosexualitateari buruz hitz egin behar da eta batez ere kalean. Zergatik? Erasoak ere kalean ematen direlako. Ez bakarrik kalean, baina eraso asko kalean ematen direlako. Orduan, kalean ere guk, gure lekua, gure ubikazioa, gure sofa, kalean jarri behar dugula? Bai, duderek ez. Baina guk, eta beste batzuek, beste sofa batzuk izango dituzte, baina guk geuria badaukagu. Eta kalearen parte bat ere gurea da. Noiz konturatzen gara orduan, zein den gure lekua kalean jarri dugun sofa honetan? Zein da gehien gustatzen zaigun kolorea? Konturatu nire nintzala, ni banekin ezberdina nintzela beste umeekin alderatuz, 6-7 urte inguru hortan, gogoratzen dut, niri beti gustatzen zitzaren abestea eta dantzatzea, eta adin horrekin gogoratzen dut ikastolako abes batzan sartu nintzela eta mutil bakarra nintzela. Eta gogoratzen dut behin etxean, ensaiatzen sukaldean neure amarekin, neure aitak batean esan zuela, joder, ume hau marikoia da, ez zara konturatzen. Nik uste dut, txikitatik nire desira oso bisexuala izan dela, eta baita ere erakarpen handia, eragiten zidan sexuanistasunarekin zerikusia zeukan edozein gauzak. Adibidez, txikitan liluratuta nengoen Mekanorekin, karo nik 40 urte ditut, eta alde batetik Ana Torrojaren estetika, ez? Hile harrapatuta, gihartsua, horrelako gorputza oso erakargarria egiten zitzaidan, eta gero gainera Ana Torrojak hartzen zuen gizon baten rola. Orduan batean, zegoen Ana Torroja kantatzen, sartzen naiz neska batekin kotzera eta musukatzen dut, eta niri horrek 6 urterekin pizten zidan zeo zer barruan. Baina, hala ere, gero, azkenean heteroaraua inposatzen da bizitzan, inguruko mundua oso heteroa zen, eta ja nerabezaror arte ez zen berriro piztu gauza hori, ez? Nolakoa da nire desira, uste dut bisexuala naizela, eta bar. Noiz konturatu nintzen neska izan nintzela, ez, beti da nik izan dut neska naizenaren nozioa. Nolabait jakin ni nor naizen, baina besteen aitortza edo onarpena ez izatea, ez? Noiz konturatu nintzen, gehi nintzala, nik uste du beti da nik. Zuek noiz konturatu zarete gehi naizela, etorri naizenetik. Egia da, mundu honetan etorri nintzenetik, ja jendeak bazekien, aizu. Eta neu ere, ja dagoeneko barneratuta neukan. Konsiente izan berandu, adineko pertsona bat nintzen, eskondua, 2 seme-alabekin, eta uste dut ukazio luze baten amaiera izan zela, ezta? Urteetan ukazio baten nire buruari eta nire konsientea, ez zen konsiente, zein zen nire benetako gogoa, nire benetako izana, nortasuna, eta hori ja 40 urte inguru izan nuen erarte, ezen gertatu. Nik txikitatik, lehen momentutik badakit neska bat naizela, beti jakin dut, eta horrela beti esan dut. Hau da, nik hitz egiteko gaitasuna izan nuenean, eta gizartean genero hauek zeudela ikusi nuenean, mutila edo neska adibidez, nik banekien neska bat nintzela eta horrekin identifikatuta sentitzen nintzela. Nik uste dut homosexualitatearena nire kasuan behintzat, nire izaeran barneratuta edo nonbait uztartuta dagoen ezaugarri bat dela, ez?
alakoa naiz, homosexuala naizelako. Edo homosexuala naizenez, alakoa naiz. Eta nola ez, armairutik ateratzeko modu asko aukeratu daitezke. Lagunekin, senidekin, bakarrik. Kosta egiten zitzaiten nire sexualitatea onartzera, pentsatzen nolako, alde batera duzten balin benun arazo hori, ez dakit bakarrik desagertuko zala, edo baneka nola baiteko ilusio tonto hori, ez? Pentsatzen, ez dakit momentuko zerbait zala, aliatu zan puntu bat, non hori, ikusten non ere ingurukok bizitzan aurrera zijoaztela, harremanetan aurrera zijoaztela, eta nik horrez nekala inolako aurrera pausorik, edo esperientziak galtzen nahi nintzela, eta ez dakit, ligatu nintzen azkenengo neskan ondorioz, bai etorri zaiten nolabaiteko ansietate eraso bat bezala, o ez dakit konturatu nintzen, ez nula ulertzen zertan nahi nintzen, ez? Osa, nire buruari galdetzen nion, baina zertan zabiltz. Nik sentitzen eban, gero neska horreaz urteten hasi nintzanean, biharri izan neukala neure amari kontateko. Eta momentu baten hartu neban mobila, eta WhatsAppik eta zeuanian SMS bat bialdu neutzan. Ama, neska bateaz nago. Da, derrepente deitxu eustan. Eta zeu eustan, ira, pentsaten dozu ez haitxutela ezautzen. Deixan zan, como, ai ama, aixe errez izan zan, errez, bai. Eta, bueno, pizkat emozionanti be bai, zehaitzik ni olako txarto sentiduna zen, zetako pasao tain txarto. Pizka triste be bai, alde horretik da gero emozionata, por fin, verbalizan ebalako. Aketza edukia. Eta orduan ja, azkenean amak 18 urterekin edo galdetu zidan sukaldean gogoratzen dut. Baina, zuri mutilak gustatzen zaizkizu. Eta nik esan nion, bai. Baina non, zineman. Ama ez, zineman ez, kalean. Baina nola kalean? Kalean, mutil bat gustatzea. Eta orduan, gizajoari malko bat jauz zitzaion horrela. Eta ez dut, egatik egite duzu negar. Eta, eske bizitza gogorra izango duzu, ez? Ez zegoen erreferenterik, hor erreferenteen beharra. Eta erreferente positiboen beharra. Eta baita ere bildurra zuen, aitari esatearen bildurra zuen. Del armario, es que no entro nunca al armario. Yo no tenía en mi habitación armario, tenía perchero. Para acabar. Sí, había armario también, pero no salí nunca del armario. Yo lo tenía clarísimo. Un día estaba, me acuerdo, en casa, pues al principio de nacer la televisión, con un televisor blanco y negro en la sala, con mi madre, y le dije, ama, si soy mariquita. Y ay, ¿cómo vas a ser tu mariquita? Si juegas al fútbol y te pegas con los chavales. Y no se lo creyó. Bueno, luego ya se fue dando cuenta poco a poco que lo que le decía era verdad. Irurterekin, goratzen dut horrela momentu bat nahiko garbia, non familian eta bai eskolan esan zitzaidan ez nintzela neska pitirina neukalako. 7 urterekin ere berriro esan nuenean neska bat nintzela esan zidatela berriro ezetz arrazoi berdinagatik. 11 urterekin adibidez familiko bazkari batean nik famili oso handia daukat. Eta izaba batek ordenen aurrean bota nuen. Ja ez nuen esaten neska bat nintzela, esaten zidaten ez nintzela sakian neukalako, eta orduan esaten nuen neska bat nahi nuela izan. Eta orduan izaba batek esan zidan, hori ez zela posible, eta bakoitzak zeukanarekin konformatu behar zuela, ez? Gaur egun izabarrak esaten dit, ze ondo, ze guapa, eta ze arrotasuna sentitzen dugun, ez? Baina momentu horietan, garai hartan, ez? 80. hamarkadan, ja, hori esan zidaten. Nere orduko emazteari esan nion egun hartan edo gau hartan ez zegoen ezer planifikatuta. Nere buruak ezin zuen gehiago. Nik askotan gaztelera esaten dut vomito bat izan zela. Gabaretan, ezin aguantau nengoelako, baina ez pentsatuta baizik eta hain txarto sentitzen nuen nire burua, urten zuela. Eta zanion horrela, ezin dut gehiago. Eta ezin dut gehiago eta hau gertatzen ari zait. Gaba osoa eman genuen negarrez,
elkar bezarkatuz eta negarrez biok, negar batean. Egun horretan bertan erabaki genuen gauzak ondo egin nahi genituela, laguna baino gehiago nire seme-alaben ama da, ganera oso garrantzitsua izan da prozesua egin dudan bezala egin ahal izateko. Nire prozesu bat zen, baina gure bion bizitza astintzen zuena. Nahiaz gain lagun mina, beti irena elkar kontatu dugu, eta bai, horrekin nik ustetan esan da dagoela. Mila, iristen naiz 28 urte izatea, eta hilabeteetako haur bat dauket, eta, biok sukaldean gaudela, elkarrekin afaltzen, bapaten botatzen dit, Jone, mutiak gustatzen zaizkiala. Eta gainea, bizkarra eman nionen. Osea, izan zen, momentu nahi esan, indignazio puntu batekin jaso nun, baina indignazioa, orain arte ez diazu esan hori, orain arte galdetu dizudan guztitan ere, nire parte bat pixka eta sarre zeon zurekin. Somatu nun. Bai, baina, hori hasieran gaina amorruz bezala, osea, baina nola orain arte, osea, baina nola ez zinun sinistu. Nei pena eman ziana izan zen, hain berandu onartu izana zure sexualitatea zuregatik, ez? Baina aldi beren sentitu nun poza izugarria, hain nintzelako ja ikusten, bere osotasunen behingoz. Prozesu bat eukin unez, askok bezala, eta hasieran nire burua identifikau nun bisexual bezala, eta Tinder deskargau nun, da hor jarritu neskak eta mutilak. Eta hor, juten itzan igual lagunai erakusten, ez da, igual atetzea, mutilak ebai, eta ni, eta asko, ez zan inorrentzat sorpresa, ez, baina, nire modua izan zen pixkat zabaltzen juteko, eta alaxe izan zen zabaltzen juntzan, eta alako baten parranda baten mutil batekin bilen tonteguan espalditik ez dakize, eta esan nun, hauxe da nire eguna. Eta hor liau ginen parrandan, eta herri guztian aurrean. Esaten nun, zabaltzen nahi da, jazta gaurtik aurreia, zumaia oso jakin gau, jazta. Uste, azkenian erabaki nula, pixkat neka hau initzalako, esaten nun, bale, jazta. Bakit gertatzen, esatetena naizela, horre hongo jala ingurukoak, eta ni hain naiz nire burua matxakatzen denbora guztian, orduan, bale, neka hau nintzen da, esan nun, bale, guazen hau guztia naturaltasunez bizitzea. Gehien bat nire inguruko mutil edo neskan harremanak ikusita, konparaketak eta ikusita, nekin zoze desberdina, zehola. Baina, egia da nik usteriz, eguntzaga momentua antzinean nire amak, behak etzin ezer zan, etorriz daiten amat gaixoa esan zin. Apuro amate zion, nik ez banu lertuko bezala. Eta esan zin, zera eta June, kimetzek bikotia daka, baina umtia da. Eta zara, pues vale. Qué sorpresa. Qué sorpresa. Nire babestokia. Hori nire irakaslea gauz askotan. Nire harriteko tokia. Taparreroei. Eta hori. Nik bai asko maite zaitu. Baina norbere buruari begiratzen ikasita ere, kanpokoen begirada da, sarri, etxairik handiena, min gehien egiten duena. Kostaiten da, besteek burla egiten dizuten
hori onartzea, ez? Nik igual ez nuen errealitate hori niretzako nahi. Txikitako oroitzapen asko ezabatuta dauzket nire burutik. Imaginatzen da igual aurrera egin ahal izateko, ez? Denbora luzez adibidez askotan bakarrik sentitzen nintzela, ez neukela hola igual lagun min oso esturik, beti ibili izan nintzen, en plan, talde batetik bestera igual dantzan, ez? Pixkat, benetan jakin gabe bullying horren arrazoia zein zan, ez? Ez dakit, nahi beti iritu izan zait, beti jator jokatu detela, ez? Etxean balore zuzenak transmititu dizkiatela, eta beti sentitu izan dut, pertsona nintzela. Orduan, garai hartan ere ez nuen lertzen, eraso horiek edo nondik zeto zen. Irurterekin, iritsi zen, Gabonak, eta nik eskatu nuen barbi bat. Eta orentzerok ekarri zidan. Ekarri zidan, baina Gabonetatik eskolara bueltatzean, denoi, garetu zigun irakasleak, zeo pari jaso genuen, ez? Eta nik izan nuen barbi bat. Nik oso gogoan daukat, hortikan aurrera, pixkanaka, jendeak nire izena ezabatu, eta hasi zitzaizkidala deitzen eskolan, Marikita. Nire izena desagertu egin zen, eta zuzenean pasan nintzen Marikita izatera. Eskolan, bai, bullyinga bai, irainak bai, klasetik kanpo, errekreba tortura bat zen. Zen neskekin jote nintzen, marikoia. Mutilen mundua arrotza egiten zitzaidan, ez? Matxirulismo hori eta gauza hori nuen konektatzen. Orduan pasatu nuen ikustu dut, beti ikastolan bakarrik. LGTBIQ+ bullyinga askotan isolamendua da. Ez da bullying zuzena, nik ere pairatu dut, jo naute, iraundu naute, txistuak horrela bota didate, baina gogorrena isolamendua da. Eta zuk ez dakizu zergaitik, orduan enekien zergaitik, baina gaur egun badakit. Kanpokoen eraso eta begirada zorrotzen aurrean, isolamenduaren aurrean, senideak eta lagunak daude. Zalantza gabe horien begirada da gu guztion oinarria eta babeslekua, eta beraiengana joi dugu laguntza bila. Ni atzetik joan nintzen, 17 urterekin, arrazoi nagusia izan zen, nire amaren zenarrak nirekiko gehiagikeria handiak zituela, ez? Intimidazioa, irainak, mehatxuak, eta horren atzean zegoen, ni ez nintzela kabitzen haien estandarretan, ez? Nolakoa zen neska egoki bat, eta adibidez behin esan zidan, psikologo moduan, konbertsio terapien aldekoa zela. Eta ni, naiz eta ez nintzen holan bisexual superkontziente bat, ni jarri nintzen zutan jarri nintzen, eta esan nion askagarria zela iritzi hori, eta ez nuela onartzen iritzi hori. Eta nire aitak ez zuen ondo hartu, oso amorratuta, ez zuen galdetu nahi, ez da ere, amak nik esan nion, ez esan aitari, berak galdetu dezan. Nik ez nuen sentitzen nik behar bat nuenik eurei zer nintzen esateko. Eurek interesa izan behar zuten nigan, zen ni neure bizitza modu libre baten bizitzen nengoen, bai neure barnean eta ambientetik eta irtetzen hasian nintzen. Eta azkenean galdetu zidan, eta negarrez, eta horrela, eta urte asko eta askotan ez du hitz egin neure bikoteari buruz, publikoki ez, etxean ondo, bikotea ezagutu zuen, eta nire zenarra, 25 urte ingo ditugu elkarrekin, baina kalean aita lotxatuta. Mi padre no decía nunca nada. Mi padre nunca me dijo, era muy serio, súper serio, pero nunca se metió conmigo en ese aspecto. Tampoco aplaudió, pero no, a mi madre sí que la decía. Mi madre era la que sufría esa parte. Y entonces mi madre me lo contaba, que llegaba tarde o algo, pues solamente a estas horas solo hay macarras, putas, maricones, no sé, le decía yo a mi madre, pues en alguno de algo que ha dicho tiene que acertar. Nik etxian babes guztia eukizan dut, nire ama izan da neure pilar edo neure zutabia, da beti
gogoratzen dutenetik, esan abena, ira, zuzari modukua, aurrera, bai neure ulia edo tatuajiak edo neure espresioia beti horretxeri kasu etxeko, eta ez etxeko kasurik, kalian esango da bena, edo... Baina, alan dabe, naiz eta nik babes hori euki neure etxian, familizen partetik, isilduen eban. Eta nik sentitzen dut urte asko ez nebazala bizi izan, neuk birne eban edo neuk sentitzen eban moduan. Horrela saldu nien nire seme-alabei hasieratik zer zegoen, zer gertatzen zen, eta bizi izan dugu famili arrunt bat bezala, famili arrunt bat garelako. Bi aitite bizi gara elkarrekin, gure bilobak goizetan esnatzea etortzen dira gure hogera, jolastu egiten dugu edozin aitite amama bezala hogean, edo marrazki bizidunak ikusten dugu, kantatzen dugu, eta normaltasun osoz. Guillermo eta biok gara gure bilobentzako, Malen eta Oierrentzako, aitite ini eta aitite gile. Hau neure ama da, eta nitzako neure bizizan egondan, hilarrik, importantiena, da neuri beti edo zelan be, aurrera etxen lagunduna bena. Osea, zeu. Da bai. Hombre, beti norberenak sufrirutia edo zaitzi bestozu nahi. Baina, bera bixan dalez be aurrera erutekua. Ez dut asko inoiz pentsa dena, zo zer etxen botze edo zenik horre gauzok ikusten dut neu ondo, eta ikusten badote jentia pentsan dabela kontra eta hori, nire nazi xiltzen bez. Da beren arazua dela. Nik lagundu, beti, da horria, bai. Aitor, Inigo. Joder. Zer da Aitor niretzat? Lagun batzuk esaten da bezala, zure bestia, nire bestia, lagun handia. Naiz eta niri ez gustatu, beti esaten dago pentsaten da buena, eta nik eskertzen dut, ze azken baten hori izan behar da laguna, ez da? Eta gero hainbat bizipen, esan ditugu, pasatu ditugu alkarregaz, kontatu ustanean aitortu behar dut. Ze izan zen nire lehenengo reakzioa, orain mamon leike, zelako reakzio, eukizen duen eta iturtu behar dut. Esan eutzen, igual hau pentsamendu bat izango da, baina ez da benetan, egon lasai, pasau egun batzuk, igual beste ideia bat dukozu eta esetz, Aitor, esetz, berak oso argi euka. Bera da, self-made man totala, esparru guztietan. Hori albo batetik, hori mirestu edo hori enbidiatu egiten dut. Baina ezaugarri bat azpimarratu beharko baneu pertsona ona. Osea, beste edozer gainetik eta hori askotan ez da ikusten politikan. Da pertsona ona. Ona eta sentimentuak azalean daukana. Eta askotan mondauan irudia kontrakoa da. Edo jente askok pentsatzen du eta bat aukeratu beharko baneu pertsona ona. Nire inguruak, hasieran harridurarekin hartu zuen zen noski. Ni nahiko txikia nintzen eta beti haur txiki batek eztabaidatzea eta esatea bera mutila ez dela, neska dela, hain adin txikiko haur batek, azkenean harritzen dizu, normala da baita harridura hori. Hasiera batean ere gurasoek adibidez fase arraro bat izango zela pentsatzen zuten, eta hori pasatuko zela, baina noski denborarekin nik diskurtso berdinarekin jarraitzen nuen, ni berdina esaten nuen, eta azkenean, harridura hori denborarekin, nire haurtzaroan zehar, beldur gehiagorekin hartu zuten, egia zela ikusten zuten, eta noski garai hartan, gaur egun ere,
transexualitatea estigma asko ekartzen du gizartean, beraz, harriduratik beldurrara pasazten. Amagodak beti izaten zidan. Bera, Claudio, hemen gauza asko gerta daitezke bizitzan, bakoitzaren bizitzan, baina argi uki behar duzuna da. Zu nor zaren, nolakoa zaren, eta noren ondoan zauden. Hoiek ziren nire amarentzat, ubikazioa zen importanteena. Gero bestelako gauza, zenolako janzkera daukazun, zenbat diru irabazten duzun, zenolako pisua, zenolako kotxia, hoiek ez dira. Amagoadak argi erakutsi zizkidan, zentzuk diren benetan balioa duten gauzak. Bai, gai honetaz homosexualitatearen gaiaz esate baterako oso empatikoa zen, emakumea askea zen eta askatasuna maite zuen emakumea, eta balore horiek behintzat nik barneratzen, edo ni barneratzen saiatzen ari naiz. Eta emozionatzen naiz, bera gogoratzen dudan bakoitzean, bai. Zer norrez da emozionatzen, ama gogoratzean. Bere falta, eta emozionatzen naiz, eta bere falta egunero nabaritzen dut. Baina hala eta guztiz ere, Amagoadak oraindik, Amagoadaren bideak, edo berak erakutsietako bidea jarraitzen dut, eta berak indarrak ematen dizkit. Horrek indarrak ematen dizkit. Piskat nera bezaruan sartuta mutil kuadrilla baten sartu nintzen, eta hau gordeta gauzait, komentaio hau esan zin batek, aktore oso ospetsu bat Hollywoodekoa bea berez marikoia zala, baina ez zula esaten da etzala armaiotik ateatzen, porque bestela elukela lanik ingo aktore bezala. Karo, hori niretzat izan zen oso potentia, porque alde batetik esaten hon marikoia naiz, eta bestazetik esaten aktoria nahet izan. Eta horrek baita ere enkorset dauzin asko, esan hon bale, orduan jazta bizitza guztia bizi berdet, heterosexuala izango baniz bezala, eta bestela ez aktore bezala lan ikingo inoiz. Baina oso suerte txarra izan dut. Gogoratzen dut alde batetik etxe hontan, ETV-en hasi nintzela 98an, eta pozarren nengoen, eta baina gero sentitzen zenuen kamarek eta, ez, komentario homofobak egiten zituztela, ezo marikoia, edo barra egite dute zutela euren artean, zuri begira, horrelakoak, ez, eta horrek, horrek mina handia emate dizu, eta gainera kamaran aurrean egoteko gauzak asko aldatu dira, zorionez, eta 26-27 urteren ostean bueltan egonda, gauzak guztiz aldatu dira adibidez gure katean, eta ben. Claudio Landa! Sorginen Laratza, programa mitikoa. A ber. Bueno, hemen txago, a ver, publikoa, Ormaiztegi eta Gabiriako, Sorginen Laratza askotan hitz egin da Sorginen Laratzaren inguruan, zergatik, bere garai horretan, izan zen 1989an, eta hasi zenean, Touchpantal daukagu. Ez nuke esango iraultza, baina, bueno, fenomeno sozial eta telebisiboa edo mediatikoa izan zen, gauza askoren gandik. Sorginen Laratzan agertzen naizenetik, ordura arte ez dut gaizki pasatu kalean, baina bai nabaritu nuela presioa. Presioa eta nolabait esateko erasoak. Erasoak luma erakusteagatik. Lumafobia edo plumofobia esaten dena, hortik hasi nintzen nabaritzen. Ordura arte, ni behintzat, bai txikitan, gaztaroan, nik uste dut oso babestuta egon naizela edo zortea izan dudala, bai familian eta bai nire inguruan ez dudalako arazorik izan. Ez da kalean ere, naiz eta luma izan. Baina hor, bapatean telebistan agertzeak eta erakusteak, luma hori erakusteak, ondorio txarrak ekarri dizkit. Garei haietan, Sorginen Laratzan nengoenean, eta marikoi hitza entzuten nuenean, kalean nengoenean, zenbait kasutan, eta humilatzeko aleginez edo egiten zutenek, ni humilatzeko asmoa zeukaten. A ber, nik esango dizu, zer sentitzen duen garei haietan amorrua, ezintasuna, esan nahi dut, zaurgarri sentitzen nintzen,
Zeren batzuek marikoi esaten zuten, baina beste batzuek barre egiten zuten. Osea, inork ez zuen nire alde egiten. Bai, ze halakoa da bizitza, eta gizarte hau, eta garaiaietan gertatzen zen, eta berriz diot, gaur egun zoritxarrez hori oraindik, igual beste era batera, edo hain nabarmen ere gerta daiteke, baina garaiaietan amorrua, ezintasuna, pena, eta zaurgarrian nintzela sentitzen nuen. Horrek zer egiten zuen? Bueno, berriro ere amaguadak esaten zidana. A ber, Claudio, nor zara? Zer zara? Norekin zaude? Begirada eta jarrera deserosoen aurrean, etxetik atera eta kanpora jo ohi dugu. Beste eredu batzuen bila akaso? Lagun berrien bila? Askatasun bila? Ez da kasualitatea, ni Armairutik atera nintzela modu publikoago batean Nikaraguara joan nintzenean bizitzera. Horri exilioa deitu izaio, ez? Osa, nola gure herrian zailagoa den, sexu askapena bizitzea kanpoan baino, ez? Orduan garai hartan, ja Pikara magazin izeneko aldizkari bat jarri nuen martzan, nire hilea harrapatu nuen, eta kontatu nuen Pikaran, idatzi nuen artikulu bat, ezaten niretzat hilea harrapatzea zela keinu simboliko bat, ezateko apurtuko dut heteroarauarekin eta nire sexualitatea biziko dut boierekin edo pertsonaz binarioekin, ez? Orduan, nire ama horrela enteratu zen. Nire amarekin ez neukan harreman oso onik eta telefono deia egin zidan, hala, nolatan esan duzu Pikaran boiera zarela, osea, eta esan zidan besteak beste, ni zure ama naiz, nik erditu zaitut, nik ezagutzen zaitut inor baino hobeto, eta badakit inoiz ez duzula izan homosexualitate zantzurik. Gero bebai eskatu zidan, nire aitite amamei eskontatzeko, baina nire lenguzinak enteratu ziren, kontatu zuten familia bazkari batean, eta deitu ninduen nire amama negarrez. Nik adibidez beharra eukinun herritik irtetzeko, pixkat beharra neukelako nire burua zein zan ezagutzeko, ez? Uste deten bezala urte askotan beti hori, mozorro bat bezala eraman izan detela ingurukoen aurrean, ez nintzelako nire realitatea onartzera usartzen, eta nire burua ere nolakoa zan ez nekielako, niretzako hiri handi batera jutea, lagungarri izan zan zentzu hortan, benetan lagundu zialako pixkat nor nintzen ezagutzera, ez? Hiri baten sentsazioa emateizu zenbaki bat zehala. Orduan, askatasun gehiago daukezu, naizean hori izateko. Gogoratzen dut bilura etorri nintzanean lagun batek badulakera erure ustala, eta horra hasi nintzen sentitzen, ai ama, nire moduko asko daoz. Eta horrek be moduztan, askatasun bat, emoziona behin nintzen, esaten, baina nun, zaitzik ez topanik hau, harinao, nintzako herritxik urtetia izan zen, hori zen, lehenengota bat, sentitzen duten honerik kabidia emotia, ez tala txarra sentitzen duten hau. De hecho, irizak emoztan anonimatotik, hasi nintzen sentiduten, ostras, zemat urtetan egonaz orduan ni eskutuan, bizibarik, nik hau nahi diotzate transmitidu bebai bihar daben pertsonari. Eta gaur da eguna, nila ez dotela bihar hiri baten egotia nire sexualidadia edo tranquil bizitzeko. Baizik eta nio noia herrira, eta nago tranquil, baina barne prozesu sakon eta luzia enbirrizaot guzti hori holan izateko. Herri txiki, infernu handi hori paradigmia, nik uste eta apurtzen da, hola. Ni Madrilen bizi izan itzan oain dela urte batzuk, eta bainekan diskurso tipiko hori, herritik nahetatea, para conocer mundo y para conocer gente de mente más abierta. Baina gero egia da, Madrila junitzan, eta Madrilen ere danetik dago, hori, dala kantida de kasuaz, herri txikitan, jende gutxi jo dago, orduan, zu ulertze zaituzten, zure antzeko adian jendeare gutxi jo, ongoa. Baina jende tontua eta gaiztua toki guztietan dago, bai Madrilen, bai Los Angelesen, eta baita Zumaian ere.
ez dut sekula izan mitorik. Eta erreferenteak edo ez dut izan. Niko gogoratzen dut nire gaztaroan, 80. hamarkadan, La Ochoa da. Haizu, hori bai dela, esaten dena mito viviente. Batek esango du, liberate, baina hori da, eta niko goratzen dut, Bilboko aste nagusian txosnetan abesten genuen abestia zela, liberate, eta ere serkia bihurtu zena. Eta txosnetan egiten genuen juerga, eta esaten duzu, baina hori frivolidadea da, baina liberatek suposatu zuena eta suposatzen duena handia da. Mi padre, cuando yo estaba cantando Libérate y armé esa revolución tan grande, tantas miles y miles y miles de personas viéndome, yo estaba cantando tantas cámaras de televisión, tanto periodista, digo, ahora ya no hay tu tía. Mi padre, que lo que más le importaba a él, no que yo sería gay, sino que la gente lo supiera. Y cuando acabo de cantar, bajo por las escalerillas de Federico Ezquerra y estaba mi padre con todas las vecinas del barrio, que él estaba, celebrando el éxito como si fuese, la madre de la Pantoja. Ese momento fue importantísimo porque había gente, incluso gays casados, lesbianas casadas, que dijeron fuera matrimonio y a la brecha, a la lucha y a ser feliz. Bueno, Armairutik kalera izeneko programan gaude eta nik uste dut kalean marikoia zarela aldarrikatzea eta garai hartan zoragarria zen. Eta gainera egiten zenuen ondo pasatuz, katxondeoan, parrandan eta juergan. Eta erreibindikapena da. Liberate erreibindikapen abestia da, argi dago. Batzuk esaten dute kanzion protesta, hor protestatzen genuen ere abestiarekin. Horrezgatik nik uste dut La Ochoaren Liberate abestia niretzat hori bai izan daitekela erreferente bat. Larun bat goizaldean Koruñan Samuel Muñiz gazteari hil arte eman zioten jipoia ikertzen ari da polizia. Garai batetik ona, eskubide arloan aurrerapen handiak egin diren arren, erasoek bere horretan diraute. Ordiziako alkatearen kontrako pintaketa homofoboa egin dute bere etxe inguruan. Bai jasan izan doraz kalian erasuak, berbalak eta fizikua bebai. Inoiz aluan txistua bota eta neure erantzuna esan labur geratu. Gero niri antzerkizak eta antzerki fizikua etxiak emon hau segurtasuna horrek eta arte martzialak eta terapizak. Olako egoeren aurrian ez txikitzeko. Aguantatu behar izan ditut komentario sakarrak politikan ere, goimaiako politikari batzuk eta ordezkari instituzional batzuk ere gauza sakarren bat normaltasunez esan duena, baina nik ja badaramat denpora horren aurrean naizela isiltzen. Eta nik gertatzen zait, nik hirietako zonalde baten edo kaleren baten bai somatu naiz igual ez negola hain seguru, ez? Eta batzutan igual ez dut sentitzen, ez naiz eroso sentitzen, igual nire bikoteakin eskutik helduta kaletik juteko, ez dakizulako jendek nola erreakzionatuko duen. Orduan ikusten tamalez, bai lortu dutela gugan nolabaiteko bildur hori zainetaraino sartzea, ez? Gaur egungo sare sozialan egoerak bildur pixkat emateit, porque egia da hori nahi bere garaian lagundu zila. Gaur egia da alde batetik dependentzia asuntuak eta horrek bildur asko emateit, porque dano gaude, dano dakau izugarrizko dependentzia sare sozialakiko, eta bestalde egia da edozein mezu zabaldu nahezula libre daola. Eta azken aldian zoritxarrez, gorroto mezu asko da zabaltzen, ultraeskuinak indarra hundila daka, gaur egun, eta tristia dago esatia, baina ala da. Eta sare sozialetan jendia da edozer soltatzen hor, eta inungo konsekuentzirik gabe. Eta horrek min asko egin dezake. Minari aurre egiteko modu asko daude. Horietako bat, norbere buruari begiratzea eta laguntza bilatzea. Batzuetan ispiluan, bestetan lagun edo senideen artean. Eta badago, laguntza espezializatua bilatzea ere. Yo igual soy un chaval gay para la época
con más conocimiento que otros porque nací detrás de una barra. Entonces en los bares se habla todo, se cuenta todo, se dice todo. Yo hablaba conmigo mismo cuando escuchaba las conversaciones que si éramos unos viciosos, fíjate qué vicioso se puede ser con 14 años sin haber tenido ninguna experiencia sexual. Entonces yo era mi propio psicólogo. Yo hablaba conmigo mismo y digo, esto no, es mentira, no puede ser, esto es natural. Yo he nacido así, soy así, sin saber que tenía acompañantes en la calle, porque yo pensaba que era solo. Amorrua sentiarazi izan dut ja nagusitzen, konturatu nazenean, zetako ni eskuta biharri izanaz, eta pertsona hetero edo, bueno, bakizu norma barruan, euren norman daozenak, bizi izan izan dabe, euneko eunian, eta ni eskutan biharri izanaz, da ongo gorrotu haitzik eta beldurra haitzik. Orduan, bai sentidu izoat amorru hori, eta landuen biharri izan dut, bai terapian, eta neure buruari gero horrek amorru horrek ez jarraitzeko min emoten. Nera bezaroan eta nire lehenengo gaztaroan ukazioaren ondorioz hasi nintzen neure burua gainontzeko engandik isolatzen, ez? Nola ez ninduten ikusten ni nor nintzen, nire gorputza eta aurpegia tapatzen, sentitzen nuen mundu honetan ez neukala lekurik. Eta hori izan zen nire irten bidea. Askotan irudikatu dut nire buruaz beste egitea. Nire gurasoak daukaten etxea 9. pisu batean nago, eta nire ametxetan askotan ametxe egin nuen 9. pisutik salto egiten nuela. Identitatearen inguruko unitaterik existitzen etzenean, etzegoenean ezerrez. Etxean internet jarri zan, eta hasi nintzen informazioa bilatzen, informazio medikoa, baina baita ere legala, ez dakit. Eta baita ere internet mundu horrek irekizidan kontaktua nire egoeran zeuden beste neska eta emakume batzuekin, eta bereekin hitz egiten pixka bat horren inguruan informatu ninduten. Terapiak garrantzia handia izan du, ni orain zer naizen, nola bizi duan ez bakarrik sexualitatea, oro har nola ezagutzen dudan nire burua. Nik uste dut danok ezagutu beharko genukela ondo, askotan ez dakigu benetan gure buruak nolako trikimailuak erabiltzen dituen mina baztertzeko, bildurra baztertzeko. Nire kasuan adibidez, betidanik murgildu izan naiz asko marrazketan. Niretzako izan da babesgune bat. Igual kanpoan ez nekan babes hori, marrazteko ekintza hortan lortzen nun, ez? Hor nik neuken nire bizitzaren kontrola nolabait. Hori izan nire mundu erosoa edo esateagatik. Oso sorte handia izan nuela, pentsatzen dut, garai hartan adibidez, Nafarroako osasun sistemaren barne unitate bat zegoelako, pertsona transexualei bere transizio prozesua eramatera laguntzen zuena, baina noski hori hemen izan zen, eta oso unitate pioneroa izan zen garai hartan. Genero unitate honetan batez ere hori laguntza psikologiko, psikiatriko eta endokrinologiko bat ematen zuten pertsona transexualak hori bere prozesua egin alizateko, bere transizioa eramateko. Datu bat da, pertsona bisexualok osasun mental okerragoa daukagula, are gehiago transak baldin bagara, ez? Bi horiek nahaztuta ja sekulakoa da, eta inkluso psikologo eta psikiatrek patologizatzen gaituztela pila bat. Trastorno limite de personalidad izeneko trastorno hori diagnostikatzeko orduan, psikiatrentzat bisexuala izatea hartzen dute sintoma bezala. Emakume zoragarria da nire ama, da Mila. Mila. Errepika ezina dan eta inoiz beste inorengandik sentitu ez den maitasun bat. Beira, ze polita esan diazu. Hau albezu esatea, Hau. Importantena mundu montan. Oso. Niretzako hoxe da. Da, gezurrik ez du esate. Gezurra nahi izangoit. Ez, akaso txatzeate bakarre mateo beste. Sentzila da oso sentzila da. Ni galdetu nizunean zuri, eta esan ziazun zean, galdetuta,
Nik esaten, aber esateian, ni suertien, bilatuko nintzen izan ezko homosexuala naiz ama. Izan ezko ikearri ondo gehatuko nintzen. Nio besti urtan nola ez dakiten ez erre, eta guain, ez dakit baino... Bueno, orain bai. Oain, segura asko, meiko asko, baina askoz gehiago dakizu. Meikuk guain oso gutxi. Oso gutxi dakite. Ba, Iker da nire anai txikia, daukadan bakarra, eta, eta nire lagunik onena. 14 urte izango nituen, baina goratzenaz, sukaldean eseritak eundela, eta, berak esan zian, gehizela, ez? Eta nire reakzioa galdera bat izan zen, ez? Azkenean, bera eredutzat neukan guztiz, eta horrein arte nik ez nuen inongo horren inguruko hausnarketarik egin, eta, orduan nire bai. Bai hori nire bizitzan inflexio puntu bat izan zela. Hala ere esan beharra daukat, nire alde razionalak eta nire anaiarekiko maitasunak ere, berarekin ambientea joaten lagundu edo eraman zidala, egia da ere beldurtuta joaten nintzela, urdurituta, norbaitek seinalatu egingo ninduelakoan, ez? Baina, denborarekin, urteekin, puntu batera hildu nintzen, zeinetan etiketatik kanpo geratzea erabaki nuen. Ni ere ambientaren parte bihurtu nintzen. Han mundu heterosexualan baino askeago sentitzen nintzen, ez? Taberna heterosexual batetara joaten nintzenean, suposatzen zen, nesken gana joan behar nuela, hor presio bat zegoen, ez? Ligatzeko presio bat, eta ambientan nengoenan ez zokan ezertarako presiorik. Bueno, nire ondoan dagoen pertsona nire lehengusina Maria da, nire bizteko pertsona garrantzitsuenetariko bat da. Nire aizpa izan da, nire laguna, nire konfidentea eta nire babes gunea ere. Para mí Mikele siempre ha sido mi hermana, mi mejor amiga, mi prima, todo. Aparte de no ser, ser una persona trans, que para mí eso es lo de menos, lo último en la lista de cosas que eres, es una persona muy empática, muy people pleaser, diríamos. Diríamos que sí, también. Pero, no sé, siempre he tenido como, aunque estemos separadas porque vivimos lejos la una de la otra, siempre sé que puedo recurrir a ella y ella a mí, obviamente. Lo que me ha enseñado Mikele, sobre todo, es como a no encasillar, como... Yo soy una mujer y me tienen que gustar los hombres, cis, de hecho, y heterosexuales. Pues siento que no, siento que para mí va más allá. Para mí necesito conocer a una persona como es la persona, no por los genitales que tenga y por el aspecto que tenga. Entonces, eso es algo también que me ha enseñado Mikele y que por suerte pues, he podido normalizar y siento que eso pues, me hace mejor persona, un poco incluso. Eskerrik asko beti nirekin egoteagatik eta nire babesgunea sortzeagatik beti. Niretzat da Tio Claudio. Pertsona oso berezi bat. Egunero dagoena nirekin, naiz eta bera Donostian bizi eta ni hemen egunerokotasunean badaukagu harremana oso estua. Nire momentu garrantzitsuenean han egondana. Tio Claudio eskontzen da, bere nobioarekin eta listo. Eta amumak bebai, amumarenkin joan ginen gogoratzen dut, ama eta bio joan ginela amumarekin trajea, berantzako trajea erosten. Oso traje polita, aukeratu zen dut. Tio Claudio esan zion, nik gogoratzen dut hori ze, Tio Claudio amumari esan zion, bueno, trajea erosi behar duzu, amaz eskonduko naiz, eta holan esan zion. Eskonduko zala eta listo. Eta nire amuma oso posik, berak posik, Claudio posik ikusten zuen, eta orduan amuma posik zuen, bebai. Eta harro. Oso harro. Baina iloba guztientzat izan zen... Lehenengoa. Eta lehenengoa zen... Lehenengo eskontza izan zen. La boda gehi. Baina hori zen normalena. Hori izan zen normala. Eta hori da importantena. Familian maite dituzun pertsonekin seguru sentitzea eta libre sentitzea. Pablo aukeratu dut nire referente, gaztetako referente bat izan delako, militantziak idea, sosarrazakerian, eta bai, nik ikusten nuen, mutil bat
dakit, oso askea, oso naturala, eta bere lumaderekin eroso, eta geroztik ja 20 urte lagunak garela, eta ezagutu izan nau, nire bizimodu heteroan, esploratzen bisexualitatea, militantzia boioan. Niretzat erreferente bada, zentzu askotan, oso tipa refleksiboa da, ideiak argi izaten ditu beti, baina ala ere beste ideak entzuteko prest dago eta bere pentsakera aldatzeko prest, eta hori oso bitxia egiten zaitu. Guretzako mamarratzismoa beharrezkoa da bizkat oreka emateko militantziari, ez? Bai. Badago esaldi bat, Joseba Iturriozek esaten zuena, ez? Nola Euskal Herrian gudariaren eredutik egin dugula borroka, eta Itziar Zigari esker ikasi dugula borroka egiten putaren eredutik, ez? Orduan, hori, batzutan niri deitu esan didate feminista brilli, horrela ardeinuz, eta nik orain aldarrikatzen dut. Osa, behar dugu hori, zakit, dena, brilli eta molotofak. Eta reggaetona. Zezuk horrekin izan duzu ere zure... Bai, ni nahi superperreatzailea, eta bai, ez hartzea in serio bizitza, eta gozamena jartzea erdigunean. Asko posten hau zure laguna izatea, eta espero dut emetik 40 urtetara berriro hemen elkartzea. Musu handi bat. Eskerrik asko. Hala, listo, ez? Bai, zaragatik. Heziketa ezinbestekoa da, heziketa ona, balore onak transmititzea. Mesedez, heziketan garrantzi handia jarri behar dugu, baliabide asko, baina baita ere gizarte honetan ikastetxeetan edo hezkuntzan jarri behar diren baliabideak, baina baita ere gure etxeetan, norberaren etxean. Nik nerabe bati, gazte bati esango niokena, eta esan izan diedana bat baino gehiagori izan da, ausartu zaitez. Ez izan bildurrik. Irakasle naizen einen ere, bigarren hezkuntzan, oraindik, mina sentitzen dut, entzuten detenen, tu puto gehi, esaten dezula, oraindikan horrela gaude, hori entzuten dugun bitarten, iruditzen zait lan handia dagoela oraindik egiteko. Orduan, beina txikiak hori jasuzun bezala eta gaur egun jaso dezaketenengatik esango nieke ez izateko beldurrik. Izan daitezen beraiek autentikoak dian bezala eta maitatu behar dituztenak maitatuko dituztela eta maitatzen ez dituztenak berdin izan behar zaizkiela, ez? Ez tegula baimenik eskatu behar bizitzeko, gizartaren parte gea eta onartu gaitzatela. Eta hortarako mobilizatu behar dana mobilizatu beharko dugu, ez? Jakin ezazu, zu zaren bezalakoa izan da onartuko zaituzten eta desiatuko zaituzten pertsonak egon badaudela. Agian ez dira gehiengo izango, baina badaude. Eta pertsona horiek zure bizitzan saia zaitez gertu izaten. Hombre, es importantísimo reivindicar y salir a la calle y el Día del Orgullo de la forma que sea. Cada uno que lo reivindique como le dé la gana. Pero es muy importante para seguir luchando, para tener más derechos cada día y llegar a la igualdad. Hauek izan dira gure 10 gonbidatuen eta euren senideen testigantzak eta hausnarketak. Eskubide berdintasuna lortzeko bidean, adibide. Gizarte justuago bat lortzeko bidean, eredu. Eseskua emondotzuela 25 neska gaztek. Ez da erreza, gorputza ipintxia eta norberak norbere historia kontatia. Beldurra handia dago gaur egun ondik. Sarietan ikusten dan fasismoa eta gorrotua gurekiko terribli dalako. Eta gero kalian ikusi etzen da zelan horrek hartu da benindarra. Eta nik usteot, jente askok esan dago ezetza horreaitxik eta telebistan ez da belako nahi agertu, hau kontaten, isaleike, hau isaleike.